bizitze gustora jarduna delako. Eta gaur ba pozik nagoelako, ez da. Atzo tensiñoz baina konfiantzaz joan nintzen, baina baite bai, bueno, leku bezein alau esan oindala lau urte Tolosan bueno, zaio, eskaz bat inge oindala urteko finaleak aukera galduna bezelako, eta leku okiz esan pizkat horrean horri buelti emoteko, eta bueno, horretarako intentzino oso eskuen nintzen, ez da, baina gara aurretik, nahiz da bai mentalki eta bai bertzualdetik prestaute egon, aurretik zer ez da seguru, ez da, eta bueno, lortzen dozu nien, eta hasieratik ondo sentitzen zaren nien oltzen, eta ba, gauza erra. Bueno, ondo, ni lasai nenguen, egizan kartzera junginen nien, osea, ofizio dan eta eroso bilin ditzen ondo inaren bertzutan ja harin hau, eta, bueno, goitik be temperaturi hartzeak ezai hori, eta ondoko dinotzuen arabera eta, ba, bueno, reafirmetan zara edo ez, ezta. Eta, bueno, bai txaunek eta bai unaik ez adostien aurretik eta alde politxasko nintzela. Eta lan be, bueno, planteo bena nien momentu baten be, osea, kartzelan be urten naben aldamenik eta onena ikera, eta ez doinu aldatu, ez segurure jo, ez horako ezertara, ez da orden, hori dan nahi da gero, ba egizan da neguen tranquil, ninduen larra arduretzen zenbakizek, eta, bueno, eta alan be, ba, bezperan ametzek zazpidun dama zazpiatara, eta ba, zazpidun dago eta bientzutu dut zunien, ba, bueno, ondino eta hobeto, ez da. Baina, bueno, lasain nenguen, bueno, segurutzate ez, baina besti bai izatu zuen nien eta kartzelan be gustoa jardunde, ba, bueno, etzen aben lehenengo izango nintzela, eta hori ja, hori asko euskarriko finalarroko bateko lehenengo tandan orden, da, bueno, ba, numero entzunde, ba, nio eta. Bai, bueno, horreta da nien joien. Bueno, kao, nietzako hau bide hau egizko bizkeko txabelketako lehenengo kanporaketan hasi zan, konkretuen, baina ikuso joan dan urteko ekainien, ez da, Bizkaiko txapelketarako bai eskue emoterakoen hemen egoteko, ez. Eta igez, ba, asko kosteaten erabakize hartzie buruz horretarako ipinki eta preparetako bai, eta asko alegin dute be, enain lortu ipinki, neure burue askotan naiz da nahi eta bueno, lan nahi naben eta bar, baina bueno, dana ez da aizeten buruek dinona eta bueno, aurten ja bierrien bueno, joendan pare bat hiletan ibilinaz eta ja somatzen den beste gogo batekin, beste gozamen batekin nenbilela eta baneuken komisantzie gure naben legazpin ja gehiago ikie, ez da atzoko antzeko sozialia legazpin ikie horren nahi ziten darako asizatik emotie batez be hori, zudin osune, ba, badakit be bai bertosalien gan be, ba, bueno, zalantza puntu hori ba, horre huela, ez da, eta nik eneuken horren beste, aurten batez bez, eta baina erakutzen bina ben. Eta alde horretatik, ba, bai, atzo lortu naben, ba, amagoz bertzuek ez die, etzien goitio erakuek izen, baina zaigo osuen, orokorrien, ba, maia on bat emotik eta bueno, egin gurotenetik egertu ibilki denpora guztizien, ez da, eta bueno, hori gauza ederra da, eta alako leku baten eiki, eta bueno, pizkat jenti esain dagoen nien, ez, horri begire dagoen nien, ba, erto. Eikik ez, bueno, gauza hainbat gauza izen leik ez, baina tranquil nenguen, bier bada ziren ez tranquilei ez da berbie, baina baina, bueno, tensiño egokizen ipini nintzen erako, ba, ja, pare bat zailo pasauteko esan, ez da. Zeraikik ez, bueno, batetik derrigorra salako, bai, legazpikuen aurrera ikie, eta derrigorra nien, bueno, beste mekanismo batzuk nahi ez, hor pizten dielako, ez da, ba, bueno, gehiago joten da ebatzera, zigutatzera, eta katxo dago laskatzi, ez da. Alan behatzu behar pasabal zan, eta gero, bueno, legazpin hasi beste ipari txukunin nintzen, baina sortziko txikiko gaizen naztauen ginen, eta holan hasten dinen zaiuek, ba, bueno, guztiz lertzie
oso gatsa da. Pasaba izan Legazpin, esan gondi nire Legazpin ja bertzotarako bai bueno, bertzu lan dute eta mentalki bai atzuko beste kondo ninguen. Baina, bueno, aukeran, bau eto atzo iki hori Legazpin baino aldatzeko aukeri balego enuk aldatuko. Aber, niri bertzuen alde estetikoa asko guztien zate, baina ez bertzuena bakarrik. Ez dakit musika, literaturan, zinien, zer gauza guztetan jatezan konturetzen az, eta ez dut uste kasualia ez guztetan jatezenik, ez da. Orduen, bueno, nietzako mamin eta azala batera du izan gauza bat die, eta guztetan jate hori lantzie, eta lantzie bebai ez modu efektista baten. Ez hori ez. Ez da ikera izan azala, azalak egan minokin izela, eta bar, bat, suposatzen dute hortik etorriko gala, eta bueno, gero niri ba, barri dinot, bai entzule edo irakurle edo ikusle moduen, ba, bueno, humore eta beba, un klase bateko humori guztan jate, ez da, bueno, eskade ironizie, zehar esanak, alako gauzak, eritzi zen motelako orduen be, ba, mainaz, berezikik batzutan esan nien bidea gordin esan bide gauzak, ez da, baina, bueno, bueno, guztan zate horri be, beste, pentsau erain bat emoten da bien gauzak bai barrio dinot, bai jasoti eta bai emoti, eta ez dakit, ba, suposatzen dut horren batura bat izango bada dotore fama hori. Bai, ze, bueno, nik kartzelako amaitu nahi nien, ba, lehen esan daku ez, zenbakiz egora bera, ba, bueno, nire gugu seguru ikusten aben, Unai bertzulan ondo ikusten aben, baina harina hube hor zalantza asko poto bat horreuen, Alan be ondo ikusten aben bertzulan, etxaunen bakarkako entzuen aben, guztu jaten etxaunen bakarkako, eta etxaunen bakarkako eta gero entzuen aben, bueno, Unai entzat gai ona zala, eta gainera guztu dute ondo hartu abela, eta ondo hasi zala, justu azkenengo bertzuen, zertan musu erbiaz, ia ben oso distantzia laburrien, ez dakit, laugarrena eta zazpigarrena, edo azken aurreko puntu esan uste ja, da, bai, hor momentu esan, kaguen, da, bai, gero gainera, ba, bueno, zentzazin horrekin, ja, ni ba, pues, agurre bat pentsetan nenguen, ba, gero aldatu ina baina. Eta, bai, bueno, pena hori hartu naben, baina, bueno, hori da, txapelketik egitekona. Nik entzuten hau nien beste bertzola ditzik bai, jente trabetan da nien doan reakzino zer eukiten dut, Danekin, baina, bueno, ba, atzo unai gaz, ba, bereziki. Eta noski, potu egi baino, ba, pentsen nahi da konbre, ba, lehen bezalantzazko hori hori onda eta bar, ba, poto batekin, aukerak ezaindu egiten zako zela, ez? Nahiz eta, bueno, oin be, oin duzot eze, seguru, baina, orduin momentu behar pentsen, bueno, garren era pasauko da, aukera akordat beste amagoz bertzoz eta bar, ba bai, bueno, noski horraikik, ez dela, ba, goro behongo zelako. Bueno, nik egiz esan, igez, Bizkaiko txapelketan, errimak adibidez jabatua, ze, landuna betzan, ez da. Ez da jakin Bizkaiko txapelketan Bizkaia, ze, ingoen abela, oza, ni ja burue aurtengoen neuken, adibidez, ez da. Gero, bueno, batzuetan derrigorrak, eta, bueno, bai alegin una zena da, une oro danari alde positibo etopetan, ez? Kanporaketan kantauri errai bebai eta Bizkaiko txapelketan kantauri errai bebai. Eta, bueno, Bizkaiko txapelketie konpartidu naben muini harteko txapelketa guztizek unai az konpartidu eta bebo, unai ez eguen, eta, bueno, duren galdeko beste bertzulari batzukin, Neko Abasolo eta Gorka Laskanokin. Eta, bueno, bertzuen edo bertzolari karrera eta perspektiban eta beste ikuspegi batzu jasotzen duzuz. Aberazgarri zuertu izaten. Eta, bueno, azkenien dana lotzen da zeho zelan, ez da? Eta gero bat ez beba, lehen esan dakue. Ba, ikese, nahiz da buruek agindu, ba, benetan grinie sortzie kosta inzaten, eta, bueno, ba, aurten igezko lana, bueno, horre posu horreuen, eta aldi berien ja ikustu zunien
lanien zabizen nien jai gerten dozu nien beste gozamen da beste grina batekin zabizela, ba bueno, konturitzen zara bide honin zoi zela. Bai, baina lekuzkan pues, hor nenguen. Ez que esan gurot hori da, horretan bai ez dutela, ez dut, ez Erkatu, eh? Horretan ez dut nire bururik ez zigortu, ez autokonplazidu esantzeko ezer, bueno, zu, pasauna bene momentu aldorratik goibela oindela laburte, eta hortik aurrera ja da bakitxo, osea, gauzida dauena, eta nahuen lekuen nahu, orduen hor nahu, eta hori izan nire leku, eta jazta. Bueno, bai. Txapela, euskarriko final bi jokatute. Igual gehiago emaitza dut, ni plazan eta izan azkenen urtean oso gustora ibilinaz, ez da. Eta honetan be, bitu, danari topo bizako alde ona, eta bueno, euskarri aurroko hendela laburte kanpo geratu eta gero, txapelketa baina harin hau ja bueno, bigarren unien zain gingo zen, eta erabakiten euken segiletan erabela bertu da nengo. Eta gero barriola zin nintzen nien, bueno, beste leku baten nenguen ez. Oin esan da, boro bilau eda, ez da, baina nahiko modu konstientien plantea hona ben, ba, bueno, pare bat urtien beste nazaitasun bat az jarduti, ez da, bai ofizizioekiko ardura aldetik, urte desente emonda gero bertzu buru belarri bueno, asko emoten. Bueno, ba, hartuan nabela alde horretik margein bat, eta, bueno, zaiguen dukezen nien juen, usatu eta kitxo, ez da. Eta bertzotan bebai, ba, bueno, apur bat zeran baita izan da, nizu soltau edo libre hau itxeko, ez da dana ondoin bier batetik nazaiz hau, eta konstiente izan da gaina horrek lagundu goztela bizka dinertzia batzuk eta kentzen, eta bueno, bizka bueno, hori, nire burue bertzo gintza aldetik libre egokin eta askatzen dinertzia batzuk eta zerak, eta bueno, hori akorduen dekot hor pare bat urtien neko jakinen ganien ibili nintzela holan, ez da? Foto batzu tranquilein, da, baina gozatu, eta saio batera joen gustora kantetara, baina saio amaitzen zanien, astu eta holan, ez da. Eta gero, ba, hori eta gero, igez, ba, nahiz da ondino grina falta bat eukin, ba, ia basan, ba, bueno, unia barriro, hasi bertzokerie ja zorrotzau fintzen eta lantzen, baina, bueno, pixka barriro batetik, jakinarren, nintzela zerotik azten, baina, bueno, bai, izate, kendutako ertz horrek kenduta gero, ba, bueno, beste batzuk topetan. Baina, bai, bueno, ja urte asko enbideatzera, klaro, nintzela lau urte baina aurrera okuteko, baina, bueno, egizia da momentu aretan ez bertzotan gaitasun aldetik, baina zerren gure naben aldetik bueno, bai nenguela momentu lauso konkurso samar baten esan daigun, ez da? Unaita biso gentozen guta gutarrak eiketik urte eta erdi baten plazan neiko gitxi ibili bai, baina neiko gitxi guta gutarraki lehentasun osu momentzolako gero gainera guta gutarrak sanaz Berto Jarrizek, musikarizekin, bueno, gaina erantzun oso ona topaute eta oso azegarriz zan, ez da? Eta gero Berto Jarrizek emototzen ziestasune, abia puntu ez gai diburuzune, eta bar, ba, bueno, plazara bueltez die gatxe izen zan benetan sentitzie hor leku-lekuen, ez da, igual hor momentu batzutan pizkat topo bezin nik elekue bai bilin nintzen, ez da? Eta, bueno, pizkat horrek bai olako momentu batek garrapa egin duen ondala lau urte eta bueno, ba, hainbat gauza
batzen dienien eta leiarako grina berezi dipesta benien, ba, bueno, erresa egiten da. Eta batetik gatsa da, onena emotie, eta utzbe, ba, erresa egiten da. Ni gonetan laurti doan zaio desente ukin doaz, eta zaio politiak, zango dute jaialdi onak eta ez dakit ni relatibi zego, no? Kambra egizia da, ba, aurreko lauri tamaino gitxi hau, baina alde horretatik ni estima hue sentidu naz, Gero, kao, egizia nada, txabek de txabelketi da, orduen horren arabera bai danon buruetan klasifikazio bat finkatzen da, ez da? Baina zorizonez, askotan, ez da txabelketik sekuleko presentzia mediatiko egon, gero, bueno, urtien zierreko bertzo ibilbidie, izango neuke, desente, bueno, gainditzen dauela txabelketin ezinbesteko tasun hori, txabelketan emaitza honi lortzen ez da ben desente egiten dago zaio asko, ez da? Eta dani balde horretatik ez dakit esto zen, ez dakit, jentiri pregunto biko lukizeko, claro. Pentsan ikusen da jentiri nik ez dakit, baina ez dote igerri bez alde horretatik ena sentidu gutxitxi ze. Bai, bai, claro. Baina, bueno, nien bida, ez da, deskalabro haundiren bate paso biko leuke egiz esan da. Baina, bai, edo zelan be, evidentemente nik finalien egon gurotelako nahu hemen, baina, oza, ez da nirek eski ez finali nahuti, ez finali ez dakiz erreiki edo da nirek eski egizo bizen da atzoin nahi eta aurrera begire be nirek eski hori izango da, eta Donostire be, ba, haber eta tornaztu guren zerpazten da nik usiriko da, ba, bueno, saspion dago eta puntu pikien zozako nazaitasune, ondino ez dakik unezen bateko izango dan, eneuke jauzi gure hori modu seguru espekulatibo baten neurtzen ibilke baten, ez da? Guroko neukena da, oengo ustez esango, ustezko nazaitasun hori, aprobetxetie, ba, ondino libri hau onenak emoteko. Atzo botanaren bertzo onena baino bertzoa bat ikie bastante erresago ikusten dut atzo inaben saio oro arrobetzio baino. Atzoko antzien egin bote bertzotan Donostin ni oso oso posik geratuko naz. Bueno, ez dakit, beste gai batzu tratau gure neukez, ikusiko ze gaitoketan dan, ze lagun, ze humore klase egin leiken, eta bar. Baina, bueno, ez holan ez dakiz zer dekotelako rekamaran gordeta, ez da, ni nagoena da mentalki prest eta bertzotan prestatute, nire onena emoteko nire horretatik. Horre, hogei urte eta gero sorpresa handirik gatxea da emotia. No, ikusiko da, hor behelen arrazoi personala barik bizimo duen baldintu. Bueno, boladak hor dauz, ez da. Atie, aziratik egon da zabalik, egin dala iru urte edo parea baskari engainu zen da momentuaren erdi berotute egon ginen, baina, bueno, gero barriro bizitzen beste zera batzuk etorri di, ez da. Bueno, atie zabali dau, ni, bueno, oso gustora ingo de eiken badu, baina, bueno, lako gauzak bere momentu ebidabie eta bere momentu eltzen da nien denpori ebe bai. Lantzeko eta ikusiko du, baina badana egitxe da bueno, ja txapelketa hau amaitzen da nien nik desde logo olako gauzetarako dugu dugu, ez da? Bueno, atzo musikatuena da bat personalki asko erakartzen dagoena musikazaren azelako eta pentsetan dutelako gainera eiken dien hibridar zinio ariketatan eta bueno, musiki ala bertzuen aliau naturalena, azkenien bertzu ebe badalako kanta ez da melodisa badagor, eta melodis eta berbien arteko lotura lehen ibili gara kontu estetiko iguruz eta bar, bueno, nik uste dor badauela zera hondi bat, baina, bueno, izin lik, ba, berez, azuen tramak engainu zen moden, ba, antzeko beste, bueno, nik gureko neuke urrengo
fazien alako gauzatan zentretia.